Bolshevik ekhan bezala programaren lehen atala euskal herriari spezifikoak diren gaien ingurukoa da eta antzineko prentsarekoan ekhan izan genuen bezala kampaina hau kokatzen dugu kontestu berezi batean egoera politiko berri bat euskal herrian eta beraz gatazka politiko hau behin betiko gainditzeko aukera errealen aintzinean. Kontestu horretan beraz, EHBaiek defendiatzen ditu alde batetik berehalakoak eta konkretuak diren neurri batzu, hau da, errepresioaren gelditzea, euro aginduen gisako prozeduren bertan behera ustea, eta euskal preso politikoen askatzea. Neurri konkretu hauetaz gain, azpimarratzen dugu baitezpadakoa dela eragitea gatazka honen erroetan, hori zen ere Donostiako bake konferentziak azpimarratzen zuen elementu bat, gatazkaren erroetan eragin behar da, eta gure iritziz bi elementu bazter ezin badira bide horretan aintzina egiteko. Lehena, Ipar Euskal Herriaren ezagupen politikoa, eta bigarrena, Euskararen ofizializazioa. Lehenari dagokionez beraz, gure programaren atal importante bat da eta gai transbertsala ere bai, Ipar Euskal Herriaren ezagupen politiko bat beharrezkoa da, eta gainera ez da bai da hori, gai hori pilpilean da, joan den hastean horreino, Garapen Kontseiluak bere gogo eta sekuentziaren ondorioak eman ditu, eta ez da bai da termino argietan pausatzen du. Lau opzio, lau aukera zerrendatuak dira, Ipar Euskal Herriaren instituzionalizazioari buruz, baina ororen buru bi, edo ekuazio simpleago batean, laburbil ginezake, bi jarrera dira, bi aukera dira, edo gaurko egoera mantentzen da, erran nahi baitu ukazio jarrera bat mantentzen dela, Ipar Euskal Herria da ezagutzen politikoki, hori da batzuek molde guziz ideologikoan defendiatzen duten posizio bat, edo bestelan bigarren aukera da aldaketarena, horrek erran nahi baitu kuadro instituzional berezi bat Ipar Euskal Herriaren zat. EHBai biztan dena bigarren posizio horretan kokatua da, eta gehiago dena Garapen Kontseiluak zerrendatzen dituen aukera desberdinen artean, guk abertzale gisa defendiatzen dugu formularik garatuena. Erran nahi du, Ipar Euskal Herriari dagozkion erabakiak hemen bertan hartzeko aukera handiena ematen duena, EHBaien aldarrikapen instituzionala beraz, lurralde kolektibitate autonomo batena izanen da. Okandugu parada hori zehazteko eta eskuartean duzuen dokumentuan ere xehetasun gehiago aurkitzen ahalko duzue. Baina, honen ondoan, biztan dena, metodologia bat ere defendiatzen dugu, gaurko egoeratik abiatuz eta guretzat minimoa den horretarat helzeko, akordio zabal baten bila aritzeko borondate osoa dugu, eta kontsentsu batetatik aterako zen akordio hori ondotik populazioaren kontsultari beharko zela eraman defendiatzen dugu ere bai. Bigarren gaiari dagokionez, euskararena, hor ere bai, ohartzen gira, erabakiak eskapatzen zaizkola Ipar Euskal Herriari, nahiz eta erakunde, euskararen erakunde publiko bat izan, erabakiak ez dira hemen bertan hartzen, eta orduan gure helburua delako euskararen berreskuratze oso bat, hor ere ikusten dugu, imperatibo bat badela, behar dela, estatus legal bat, euskararen zat, ideia horrek kontsentsua egiten du, deiadarren manifak erakutsi duen bezala, baina orain zehaztasunetan sartu behar da, eta kanpaina honetan EHBaiek estatutu hori zoin ditaken defendiatuko du, guretzat estatutu hori da euskara eta frantsesa ber einean, edo eskubide berdinak aitortuko dizkion estatutu bat, koofizialitate estatutu bat beraz. Horrekin batean biztan dena, defendiatzen dugu Frantziak izenpetu dezala hizkuntza gutituen Europako karta bere osotasunean eta ondotik ratifikatu dezala ere bai. Ara, lotura egiteko biztan dena bi puntu hauen artean, argi da euskararen berreskuratzea osoa izaiteko instituzio bereziak beharko duela ere kompetentzia hori bere gain hartu. Xabi, errandukan bezala gure proiektua ez da mugatzen Euskal Herri mailako gaietan, baizik eta beti erran izan dugu
jendarte proiektu alternatibo bat aintzinerat eraman nahi genuela, eta hori eganez, azpimarratu nahi genukeena hasteko, da beti atxiki nahi izan dugula, eta garatu nahi dugula oraindik ere, pentsamendu global bat deklinatzen duguna toki mailan, hemen, Euskal Herri mailan. Orduan, hortarako eta jendarte modelo alternatibo bat aintzinerat eramaiteko, be, lehen gauza da, kontestuari, testu inguruari erantzutea. Beti aipatzen dugu, gora eta bera, eta egia dena, badela gaur egun krisia ekonomiko bat, krisia ekologiko bat, krisia sozial bat, eta nola ez, krisia politiko bat. Guk diogu krisia hori ez dela gurea. Krisia hori sistema kapitalistaren krisia da, eta beste batzuek dute sortu. Sistema oso batek du sortu, eta horien artean lehenak banketxeak. Eta orduan banketxeeri zor omen diegun zorra, justuki, ez da gurea. Guk ez dugu kontsideratzen gurea denik, eta ez dugu asumitu nahi, ez dugu onartu nahi. Guk proposatzen duguna da krisiatik, krisia hortatik ateratzeko, beste sistema bat. Nun ezarriko baitugu justuki jendea, erdian. Eta etekinak trukatuko ditugu justuki ezartzeko gehiago beharren kontzeptua. Eta orduan hori horretarazten delarik, bebistan da, deklinatzen da atalka. Eta lehen atala da garapen ekonomiko hori enpleguarena. Orduan hori izanen da gure lehen kapitulua gure jendarte modelo berri honetan. Eta enplegua aipatzen delarik guretzat berriz lotu behar diogu enplegu edo lan denboraren murrizketari. Batzuek diote, diru gehiago irabazteko behar dela lan gehiago egin. Guk diogu aderantzizkoa, lana hobe bartikatzeko guztiek egin behar dugu lan gutio. Eta hogeita mabi horrenetarako sistema bat, era pasa behar dugu, justuki. Orduan hori da gure lehen legegile proposamen bat, erranen dugu, denbora murrizketari berriz itzuli, berriz hasi dinamika hortan, dinamika historiko bat dena gizaguziz, hasi zena duela berriun urte eta segitu behar dena gaur egun, hobe partikatzeko. Gero, beti ahantzen den gauza bat, lanari lotzen diogu, baina orokorragoa da ere, diskriminazioen kontrako borroka bat. Lan munduan, baina orokorki jendarte osoan, sexu mailako diskriminazioak badira, sexu hautaketen diskriminazioa ere, sexu autuak, jatorri geografikoen edo kultura ezberdinen arteko desoreka horiek, erlijioen arteko desoreka horiek, guzti hori aurre egin behar diogu eta justuki berdin tasuna sortu maila guzti horien artean. Ne hork ez du aipatzen kanpaina honetan guk hori azpimarratu nahi dugu. Eta diskriminazio guzti horien artean bada bat hemen Euskal Herrian bizitzen duguna, partikulazki, kulturatik aparte, euskaratik aparte, eta hori da laborariek bereziki pairatzen duten diskriminazio hori. Europa mailan bozkatzen diren politika, laborari, laborantza mailako politika horiek, beti aintzinerat emaiten dituzte laborari handi eta industrialen interesak. Guk hemen badugu laborantza mota berezi bat, ez dena justuki PKR-karat joaiten utzi behar. Orduan, galdetzen dugu beste laborantza politika bat ere, gehiago egokitua litzaiokena hemengo laborantza munduari. Eta enplegutik aparte, sakralizatu nahi dugun gauza bat da zerbitzu publikoa. Orain ikusi dugu azken urte hauetan ari dela zerbitzu publikoa desagertzen justuki mundu ruraletik, adibidez. Eta hiri munduan zein laborari munduan ere ari dela privatizatzen. Guk nahi dugu sakralizatu zerbitzu publikoa, bizitzako arlo guztietan erabilgarria baita, eta jendean arteko oreka nagusiak bermatzen baitiko zerbitzu publikoak. Bistanda hori dena, enplegua, garapen ekonomikoa aipatzen delarik, guk nahi dugu ezarri gai transversal gisa denetan deklinatzen dena garapen iraunkorraren kontzeptua. Garapen iraunkorra aipatzen delarik, gai konkretu batzu izan daitezke lehena biztan da energia bereiztagarriak erabili gehiago. Hori gure lehentasuna izan behar da, bai etxe bizitza mailan, bai garraio mailan, bai industria mailan edo laborantza mailan. Gero biztan da, Xabik aipatu du, demokrazia parte hartzailea, garapen iraunkorra ez da bakarrik kontzeptu ekologiko bat, da demokrazia parte hartzailea den kontzeptua ere. Eta alde hortaik, nola ez aipatu lehen gaien artean,
garraio sistemarena. Eta transizio horrekin, pasatzen izberaz, beste atal batetara, garraio sistemaren atalera, eta inzuzen ere erraiteko, guk ez dugula normal kausitzen, hemen Euskal Herrian, zatikaturik aztertzea, autobideen sistema, aireportuen sistema, portuen sistema, eta trenbideen sistema. Ez, horrek denak badu koherentzia, osotasun bat, eta guk hori nahi dugu proposatu. Bidean jartzea, egiazko lurralde antolaketaren problematika bat, koherentzian eta osotasunean hartuko dituenak gai guzti horiek. Eta hori aipatzen delarik, biztan da azpimarratuko dugu, abiadura handiko trainaren kontra girela, hori definatuko dugu kanpaina guztian. Eta azken atala, bon, etxe bizitzarena izanen da, hori ere azpimarratuko dugu, hemengo lehen arazo bat, lehen arazoa baita, denek pairatzen duguna. Jendartearen eguneko laurogoia sartzen da gaur egun hemen Ipar Euskal Herrian etxe sozialen kriterioetan. Orduan, hor gure lehen bi neurriak Pariseko Asamblada Nazionalean izanen dira SRU legearen azkartzea, zigorrak adibidez azkartzea, ez delarik legea respetatzen, eta bigarren egoitzen kontrako inposa zer edo zerga berri bat sortzea, ezinezkoa baita, pentsatzea hemen lehen etxe bat edo biherren etxe bat, berdin pagatzen direla zerga mailan. Orduan, ara, guzti horrek ukan behar du, kaperu edo testu inguru berezi bat propioa, eta hortan, kuadro egokia izanen da, anitak aipatu duena, instituzio bereziarena. Esker. Sarkoziren gobernamenduak justiziaren budxeta sakrifikatu du. Orain ondoraiz, justiziaren eskubideak ukaiteko epeak lutzatzuak dira. Izan, langilentzat kanporatuak, direlarik edo presentzat luzaz itxoiten batuite epaituak izaite. Aldiz, Sarkoziren gobernamenduak diakin izan du ere presio legeak azkartzen. Lege horien, elburu bakara da komunikazioa, gainera inutilak dira barkatu eta anitz kosta dira. Bakarik bere, haustelegoa lasaitzen dute. Pertsonen libertatea, lien geren dago. Fitxateak joanota gehiago daude. Orokorrean, bido zaintzea, bako txarentzat ADN hartzea adibidez. EHE baik etzatzen du. Erentozentoa zentro gutziak estiak izan daitezen eta kanporatei frantxez estatuan bititzeko eskubidea. Fitxatxi guzien ez estatzea. Atxiloketak eta presondotegiako baldintza hobetzea, kartzelako denboraldiak ez luzatzeko nauri guziak kenduak izan daitezen.